Bueno, eta kapoia hauek. Zenbat denbora egon berdia hasten kapoiak? Ni badakit udaldea hortikan ja laizter hastea la historia, ez da? Bai, udaldeako kapauta o kapa hori pasauta baldin badare hobe. Zatio geho noiz maiatzan orduna pila, zuen nola iten dezua? Txapeldunak nola iten, diga, guk ikasi nahi di jauta. Bueno, txapelduna ez da guk egiten deuna da, maiatzen lehenengotan edo nun bai, apirila maiatzen lehenengotan oilasko ekarri, eta koskortzen uzten diegu, uztaila erditik, uztaila maiera o abuztu lehenengotan, tarte hortan ireintzen duen arte, kapatzen dituen arte. Zer esango zan, bila bete gutxi gora bera? Ja, jateko oilasko bi kilo eta erdi pasa, hor, ja, koskortu, ja, oilasko desentea inda da honen. Zatio, pixkate behar formauta hon. Barrune potroak endu alizateko, pixkat formauta behar hau. Eta orduan, ja, abuztutik aurrea, oilaskoen behar dago sau, eta behin operazio txiki hortatik osatzen denen, ja, gizentzen hasten da ondo. Eta orduan, horre denbora pixkat behar dut. Gabona eta ondo aiatzeko. Beste, biru, lau hilabete, janda gain, ez da? Bai. Eta erraik nola iten dian, eta zek zaporekin da, ze haragi kolorekin da, ze geho barruko beta, esateak gaur famosuan hain behietan bilantzean beta, infiltrazioa eta erra nola ateatzen zailo. Azkenen oilasko bada, baino oilaskoa baino gehiago da, ez? Da beste kategori bat dauke. Bai, idila oso zola izango hau sartzen dezunen, esatezu hau ez, bada baino ez da, beste gozogoa da, beste toketxo batu dauzke haragi horrek. Eta, bueno. Bueno, eta behai jateko, zein da elikadura egokiena hola kapoiak azteko? Bueno, gu ibiltzen deuna da... Bai, bota, kontuz berua dauta gura. Vale. Zuek zei ibiltzen zuen? Gu ibiltzen deuna da pentsu kompuesto natural bat. Eta gero hortik aparte... Baina adibidez, oilaskoei azteko emate zaioen berdina? Edo beste berezitasun batekin edo? Berdina. Bai, baina ona izen barrauke, izan da hila, ona. Kalidadezkoa. Bai, eta geho, hortik aurrea ja, aparte, etxen gaie dauzkeu, bai batzeko, sagarrak, patata bea, orduan iken zaio, zaperoa iken diu. Eta horre hartu irina asko sartze zaio, eta orduan horreke berrize beste kalitate honeko proteina bat sartzaio, ez? Vale. Eta horri adibidez bai ite zaio, ogeo igual zaina zue zagardo ite zuela, patxa ere bai botatzeio zue, edo baratzeko, ez dakit, porruan berdiak eta bestiak, eta holako gauzak bai emateizkio zuen jateko, edo... Porruna ez, da patxak, Jose Luisen anai baten baserriet onarde ira emate joan, behia jate joan. Gehiegi diagu, dozkion zeatako, patxak gehiegi da. Baina bai, kalabazinak eta olako danak, egosi eta hartu irinekin geona. Egosita bai, Bai, eta zagarrari bai. Zeatikan egosita. Jaten duelako errezago. Errezago jaten duen. Eta oso guztua jaten duen, zai jendia. Vale. Pentsua hori hori daukenen, Bai, pentsua alde batea guztua, horren horrei eman, eta gero.